Oian, enora ekarri gaituzu gaur, nun gaude? Saldu, non zaudete? Lazarraga jauregia da hau, Lazarraga kulturunea, baina ez, Araba Euskaldun sorkuntzaren aitzindaritako bat, Juan Pérez de Lazarraga. Eta, bueno, ni hemen bizi naiz, azken urtetan hemen hartu dut aterpe, eta, bueno, asko maite dudan herria da. Markitosen herria, Zeledonen herria, eta Oianeren herria baita ere. Zu berez, Gasteizen jaio zinen, ezta? Bai, nik Zeledonen alderantzizko bidea egin nuen, Bera hemen jaio zen, hango atzeko etxe baten, eta Gasteizen egin zuen etxe berria, arabar askok egin zuen bezala, herria utzi eta hiriburura lan bila edo abiatu zen. Eta, bueno, nire belaunaldiak bizka batez, nire belaunaldiko batzuk bintzat egiten ari gara alderantzizko bidea. Gure aiton eta monak bizi ziren bezala bizitzera, eta, bueno, herri txikiei bizitza ematera. Ara, azkena. Horregatikan gazteok gero eta gehiago eraten dugu. Horregatikan gazteok gero eta gehiago eraten dugu. Badakizue nik dauzkadala 16 urte inguru, bertsotarako pasatzen dut nik, hainbat ta hainbat apuru, nita besteak ez gaudelako, gure buruaz seguru. Horregatikan gazteok gero, ta gehiago edaten dugu, ta gehiago edaten dugu. Askok eta askok patatarekin identifikatzen dute Araba. Zuk zer diozu? Bertsolaritza eta patata lotu behar ditut hemen, agian oso patatazale ni ez naukazuen arren. Badaukat hemen adore eta badaukat nik hainbat kemen. Patatatxo bat txapelta guzti izango dugu guk aurten. Patatatxo bat txapelta guzti izango dugu guk aurten. Hogeita urte daramatza bertsogintzan murgildurik Oian Epereak. Bizipoza mantentzen laguntzen dio bertsoak, halaxe aitortu digu. Arabako bertsolaritzaren azken urteetako garapenaren lekuko eta eragile izan da. Bai plazaz plaza, baita bertso eskoletako eta hezkuntzako transmisio lanean ere. Beretzat, bi norabideak baitira ezinbestekoak. Azken urte hauetako ibilbideari begira jarri gara bere bizitokian, Zalduondon. Elurtutako paisaia baten erdian. Bere esperientziaz, lorpenez eta arantzez hitz egin digu Oianek, beti bezain garden. Zure hastapenetatik hasita, pentsatzen dut bertso eskolan hasiko zinela, Oiane txiki horrek ze sentsazio zeuzkan hasiera batean bertsotan hasi zenean. 80. hamarkadan hasi nintzen ni, bertso munduan, eta garai horretan Araba berre euskalduntzen ari zen, euskaldunak oso gutxi ginen. 80% edo aeredoan ikaste zuen, idea bat izateko zein zen gure errealitatea. Ikastolan hasi ginen, irakasle izan nuen ikastolan, Arantzabela ikastolan, Serapio López, bertsolaria, Baranbioarra, eta, arek esate zuen idazteko trebea, baino alperra nintzela. Eta batez ere nintzen oso berritsua. Eta, konponente horiekin berak pentsatu zuen niretzako leku egokia izan zitekela, eta eskerrak eman behar dizkio, ze bete-betean asmatu zuen nire norabidea zein izan zitekeen, ez? Oian txikiarek aurkitu zuen, oso inguru erdaldun batean irla bat bezala, oasi txiki bat bezala, sortzen ari zena, baino batez ere jende nagusiz osatua.
Heldu euskaldun zahar eta euskaldun berri batzuk, elkartzen zirenak lagun giroan bertsoa deskubritu zutelako amorizari esker, oso mimatua sentitu nintzen, baina berehala sartu nintzen nerabearoan. Nera adineko jendea nahi nuen, eta gaina hori nahiko makarrilla eta kalekumean nintzen, eta ez nuen topatzen hor niretzako moduko ez dakite, ambientea, ez? Eta berehala jarri nintzen 15 urtekin edo bertso eskolak ematen, eta nire izpakin eta beste neska talde handi bate abiatu ginen, eta hortik aurrera bazterrak nahasten ibili gara, hori, 30 urtez. Arabaldean pozik gabiltzan, mende berri ontarako, bertso munduan toki txiki bat eskuratu dugulako. Victoria Eugenia gaur prestu dator, bertsolari galarako, ta zorionak bertsozalei, zuen eguna delako, zuen eguna delako. Jaio berri bat du gure kioskotan. Nik ere ikusi dut gara berri hortan, jende asko joan da, erosia asmotan, fuerte segi dezala, ta urte askotan. Trialai, lararai, lararai, ta urte askotan. Zer moduz daramazu bigarren txapela? Igualan egin nuen saio bat txepela, baina alare ez zait ahaztuko bela, porruak famatuak egin nituela. Etxean euskaldundutakoak oso gutxi izan gara, ez? Garai hortan, 80. hamarkadan etxean euskaldundutakoak oso gutxi ginen, eta gerora ere ez da asko handitu kopuru hori, ez da? Gehienak kalean euskaldundu gara, ikastolan euskaldundu gara, euskaltegian euskaldundu gara, eta horrela joan gara sortzen herrialde bat desberdina, ez? Oso desberdina da nire gurasoek ezagutu zuten Araba, edo gero eraiki zutena, edo deseraiki zutena. Sortu zen Alabe irratia, okupatu zen gaztetxea, apur bat kontrakulturaren eta errebeldiaren testuinguru horretan hor kokatu zen ere Alde Zaharrean bertso eskola, eta uste dut indar horrek ere sortuz ekarri zuela herrialdeko beste leku batzutara ere bertso mugimendua zabaltzeko indar hori, ez? Herrialde euskaldun bat eraiki behar genuen, ilusio handia geneukan, gaina bitarte hortan ondo pasatzen genuen, eta bertsolaritza izan zen hortarako tresna zoragarri bat guretzat. Eta oraingo egoera, nola esango zenuke dela? Oraingo egoera, momentu honetan badaude 11 herritan bertso eskolak, hori jende gaztea daukagu, helduen bertso eskolak ere badiren arren, eta gero batzuk nagusitzen goazen arren, ze beti gaztere ez gara izango. Baina, aurreta gazte kopuru majo badaukagu, 150 lagun ingurukoa, eta egitura bat eutsi egiten diona, ez? Kuadrilla arteko txapelketak lagundu egiten dio, eta urteroko mugimenduak ere lagundu egiten dio.
Horri bilizinen eskolarteko txapelketetan, San Prudentzioko sariketetan, zer oroitzapen dauzkazu garai horietakoak? Oroitzapen onak ditut. Egia esan, orokorrean bultzatua edo lagundua sentitu nintzen, eta gero, nahiko lotxagabea ere izan naiz, beti. Gero izan dut garai bat pixka lotxatiagoa edo, erreprimituagoa, behar bada, amatasunarekin lotuta. Gero adina aurrera junala berriro bueltatzen ari zai lotxagabekeria. Nahiko lotxagabea nintzen eta dana onartzen zidan, ez dakit, bertsozaleak edo inguruak, eta oso oroitzapen ona ditut. Bereziki Araban. Gero, Arabatik kanpora denetarik izan dut. Dena ez da izan hain zoragarria, ez? Eta, oroitzapen kuriosoak ere baditut, ez? Ez dakit zenbat urte izango nituen, sinalden hori 18 urteen bueltan, ez, izaten gara. Eta gogoan dut kantatu nula kanporaketan eta gero finalera pasan nindutena, seguruenik exotiko xamar hartzelako nire presentzia eta gustatu zitzaielako edo ez dakit. Finalera pasan nintzen eta hor zeuden 100 entzule, ni ohituan nengoen publikoaren oso bestelakoa. Oso heldua, oso konservadorea, oso ilezuripilo bat zeuden eta oso euskalduna, hiper euskalduna, ez? Eta sentitzen nintzen lupaz begiratua, oso observatua, hankan noiz sartuko nun zai zeudela bezala, ez? Saioan zehar, nik uste arreta berezia jarri niola ahozkerari. Euskaldun ikastolakun edo euskaldun berri hori pasatzen zaigu euskaldun zaharren aurrean, ez? Tematzen gara eta nahikoa da nahi izatea ondo ahozkatzea hanka sartzeko. Zeta bat izan zen bakarrik. Eskapatu zitzaidan zeta bat. Pentsatu nuen, ez da dauka inongo arazorik, ez, edo zeini pasa dakioke hori. Bukaeran etorritzean aiton buruzoil edo ilezuridun bat, makuloarekin irudikatzen dut, ez dakit horrela izan zen da. Ondo, egiten duzu euskeraz arabarra izateko, lastima zeta hori. Oianek Arabako 4 txapel eskuratu ditu bere ibilbidean, eta pozik begiratzen die lorpen hauei, naiz eta erlatibizatzen ere saiatzen den. Bertsolari izateko modu asko daudela dio berak, txapelik irabazi gabe ere. Euskal Herriko txapelketa nagusira ere sailkatu izan da hainbatetan, eta Arabakoarekin alderatuz oso bestelako esperientzia izan da beretzat zirkuitu horretan bizitakoa. Eta hor daukat nik nire ogi gogorra, koska egiten saiatu nahi zen ogi gogorra edo hain biguna izan ez den zerbait, ez? Guretzako, niretzako eta igual inguruko besteren batentzako txapelketa nagusia marroi bada. Herrialdea ordezkatu behar duzu, eta beste plaza mota bada, beste entzule mota bada. Ez zara hain onartua sentitzen, ezik eta epaitua, eta eskaparate hortan ateratzea gure eremutik kanpo gogorra da. Eta, 4 aldiz tokatu zait, nire buruaz haserretu naiz askotan, ez duelako gozatzea lortu, eta aurrengoan bai, ez? Eta konturatu naizen arte, nik sagarrondo naizela, demagu, bai? Eta hor, laranjak behar direla. Eta laranjak ematea desiatzea, guztiz artifiziala da niretzat, ez? Nik sagarrak ematen bai ditut. Hori da pixkat bizi izan dudana, ez? Naturalizateko ezintasuna eta nik gozatzen dudan moduan edo egiten dudan moduan bertsotan egiteko ez dela leku egokia. Egunen baten laranjak ematen dituen arabarren bat. Edo, ekosistema bera ere behar bada aldatuko da, ez? Behar bada aldatuko da, baina ez da nire kezka, nahi dute, ez dut borrokatu nahi momentu honetan, nekatu naiz nire buruaren kontra eta sistema, ez du nahi ospin puntu hori nire bizitzan, ez? Bai iruditzen zait, baritatea handiagoa edo bestelako ahotsak eta bestelako kantaerek ere leku bat eduki beharko luketela, ez? Zuek 2006an egin zenuten Emetik bertso kabareta, Iratxe Ibarrak, Onintzan Beitak eta zuk zeuk.
Kontate guzu, ze izan zen emanaldi hori? Bueno, lagun talde baten erokeri bat izan zen. Seguranik txapelketa nagusiaren garai hortan entrenatzeko pare bat aldiz edo elkartuko ginen, eta esan genuen, jo, ez dugu inoiz emakumeen artean kantatzen, ez? Beti tokatzen zaigu saioko neska izatea, eta nolabait konplizitate horiek lantzeko beharra ikusten genuen, eta gozatzeko beharra emakumeen arteko diskurso bat eraikitzeko, eta baina batez ere ondo pasatzeko, oso helburu ludikoarekin uste dut egin genuela, eta holaxe izan zen, egoerak irudikatzen genituen, librean aritzen ginen egoera horietatik, publikoarekin, eta testu inguratuta nolabait esateko. Egoal momentu baten 3 mantala jartzen genituen, 3 erratz, eta hortxe libre, kantatzea, egoerari. Deskurritu genuen ondo pasatzen genuela, eta libre kantatzen genuela, lagun giroan, eta gehien bat eremuak ere nahiko alternatiba ziren, zene dut gaztetxea ziren, tabernak ziren. Ama izan berri nintzen, izan berri, urte eta erdi edukiko zuen nire semerik zaharrenak, garai hortan, eta gozamen hutsa izan zen niretzat. Ze, astelehenetik ostiralera etxeko Andre guztiz bolkatua nintzen, eta asteburuan saio bat tokatzen zenean, gurasoen laguntzari esker, beti ere, beti bultzatu izan hautelako. Juten nintzen kabareteko emanaldi batera, eta irriparrez bueltatzen nintzen guztiz bete eta sentitzen nintzen, parrandara ateratzearen antzeko zerbait edo. Ez gara noiz nahi, ta non nahi egon, era ontako txokoan. Guk gaurratera nahiko genuke daramaguna golkoan. Bilboko kale estuak eta emakumeak gogoan. Kalderapetik lumazpira pasa nahi dugu gaurkoan. Antxoni, Antxoni, kalderapeko nagoni. Ai Antxon, kalderapeko norkonpon. Bai ni ere banago, tesi horren alde, bai plano horretan oso guapo zaude. Kamarak eiten badu, albotikan alde, niretzako moduko izterrak badaude. Hemengoekin aldia, ezkendun makurra, baina arantz jotea da kontu ziurra. Zerrete da hemengo zirkulu zamurra, errespetoa ete da edota bildurra. Zirkuloa dagota ez dakit zergatik, ni erdiraino nator ganera bakarrik. Zail osoa daroat zuri begiranik, enaz joango etxera zueroan barik. Denpora barik gatoz, jenteagaz sartzen, ta zuzenean goaz, gauzak ondo jartzen. Lehenago entzun zaitut, degu bat kantatzen, ez dakit jabizelan, ezaren lotzatzen. Honek mingaina behintzat, ez dauka elbarri, hau lujoa Sebastian, jartzen badut larri. Zure gainean orain, beharko naiz jarri, esan nigatik jartzen zarela haingorri. Bertsoaldi bat aukeratu beharko bazen zurea, zeinekin gelditu zinen gustora? Amari
Orain dela urte batzuk iktus batek eman zion txapelketaren finalaren atarian. Astebete bat falta zelarik ospitalean zegoen, eta baina hala ere, erabaki genuen, familian erabaki genuen, kantatu edo zegoen nintzen zalantzan da, erabaki genuen kantatuko nuela, eta arro, klaro. Eta kartzelako gaian tokatu zitzaidan ere, gai bat parera zetorrena pixkat egoera hori adierazteko, edo barruan neukan korapi hori adierazteko, ez? Eta hala kantatu nuen ere, barrutik, zetorkidan bezala, emozio handiz, eta oso beteta sentitu nintzen kantatu eta gero, ez? Aspaldiko partez, elkarrekin atera zarete kalera. Ama gaur gure aurpegian, barre bat nahi dut marraztu, jantzi politak ipinin, gure ilea orraztu. Oporretan joan zinen, ta bizitza guri lastu. Iktus batek egin zizun, zure burua nahastu. Bilabete pasa dira, berriz nahi dugu jolastu, ze susto eman zenidan, oraindik ez zaitaztu, ze susto eman zenidan, oraindik ez zaitaztu. Irribarre eta negar, egin dugu guk batera, eta egun berdinean, baina posible ote da. Berri txar bat izan leike, bizitzaren arabera, elkartzeko aitzaki bat, bere biziko aukera. Gaur pasiora goaz gu, ta erori gabe bera, berriz eman behar dugu. Biok pausu bat aurrera, berriz eman behar dugu. Biok pausu bat aurrera. Pasiatzeko eguna, iritsi zaigu azkenik, errehabilitazioan, 2 hilabete egonik. Iktusak ere izan du, zuretzako gauza onik. Beraz bagoaz kalera, jantzi ederrak ipinirik. Hartzazu musu handi bat, hauxe esan nahi dizunik. Ez dagoela gubiok, garaituko gaituenik. Ez dagoela gubiok, garaituko gaituenik.